Kaixo, ni olatz naiz, olatz Beobide, eta bastakit. Egoera berezi honetan, manik ere zerre berezi eman nahi dizuet. Eta kultura birusa zabaltzen jarraituko dut. Lehenengo proposamenak pantalla barruan daude. Ba, hoxe da lehenengo proposamena, nomofobikak webserie. Hau eginen antzeslan bat egiten nomofobikak izenekoa, ba hori mobilaren menpekotasuna, eta bueno, ikusiko dugu, hau eta gero nola aterako beran honetatik. Eta orduan erabaki genuen, ba webserie bat egitea, fikzia egiteko gure aukera bat zan. Jose Rakamatxo realizadorarekin elkartu ginean, Amaia Lizarralde aktorea, eta Pedro Fuentes gideilaria. Laurok elkartu, talde artistiko eta tekniko potolo xamar bat bildu, Euskaren gurune digitaleko diru laguntza bajaso, eta hoxen genuen. Nomofobikak sei atalekoak da, oso laburrak dira, bizpairu minutukoak, eta bueno, ederki pasako duzu ikusten. Hemen beste aktore batzu? Idoia Unzurrunzaga. Xabi Peruren hemen kamaralanetan. Jose Rakamatxo realizadorea, hemen daude ere bai, a ber. Telmo Irureta. Hemen Pedro Mozorrotuta, Pedro Fuentes, zuzendari zebilalen erekin, Joni Lizarralde, Inigo Aramburu, Dorleta Horreta Bizkaia, Asier Hernández, bueno, hemen, ai, Asier Oruesagasti ere mentxe dago. Eta zigarren atalean danak etorri zian. Parte hartu zuten guztiak, gehi asko zera aktore gehiago, Ainara Ortegak eramatzen norbiska bat, terapia esperimentalaren amaiera hori, baina bueno, ez dizute spoilerrik egin nahi, Jogurina Boroa ere bai, bueno, bai mentxe daukazu aukera zoragarri bat, nomofobikak webseria. Eta horren bigarren aurkeztuko izuet, mentxe. Nahi eranen, topatuko duzue. Hemen txedaude ikusi dituzuen aktoreak, Ioritz, Edurne Azkarate, Nerea Arriola, Aixene Gainali, Arregalado, Amaia Lizarralde, eta ni neu. Ei, gente, etxe zaldatu naiz. Hemen gabiltza, kristo guztia lanean, mudantzer dian, non-stop. Hauxe pasatzen zaie, non-stop. Azten dira mudantzan, baina gero elkartu egiten dira, bi familia ezberdinetakoak, amona baten etxera joaten dira, lana eta dirua arazo direlako. Eta ara non topatzen diren, ba, bertan ere etxegabetu egiten dituztela, bota egiten dituztela. Eta horri aurre egin behar diote gabonetan. Hau iazko gabonetan grabatu eta emititu genuen, eta hementxe daukazue, nahierenen argiako multimedian ere ikusi dezakezue eta nola ez, ba, YouTube. Eta pantalla utzi eta antzerkira pasatuko naiz. Antzerkian, bueno, egiten dudan antzeslanetako batean, homofobikak antzeslanean, besteak beste monologotxo bat daukat. Eta hoi xingo izuetan, bai? Bai, badakit benetako antzerke izateko basuek hementxen berko zenduketela nerekin nere etxean, baina imaginazio pixka bat ere badaukagu eta aurrera. Prest? Nik ere oso ondo gogoratzen dut nere lehenengo aldia. Zuek ere bai, ez da? Lehenengo aldia. Dan azan hain berezia, ez dakit, espeziala, importantea, ez? Eta zeneken ze jarri, zatez guai, ba, ze jarriko dut, bai, ikastolako nire lagunaren izena, nire kolore favoritoa. Eta azkenean buruari buelta, asko eman ondoren, barabaken honu nire izena, eta zenbaki bat jartzea. Marina Bost, bai? Hau isi izan zan nire lehenengo, pasaitza. Baina badakizue pasaitzu gari behar dirala eta guztiak ezberdinak izan bertutela, bestela jakiatu egiten gaituzte eta hori guztia. Eta esan duen, ba, lehenengoa, ba, niri bukerako, ba, jarriko dut, nire autore kutxuna. Eta gero, nik ez dakit inoiz oporretu zeuzuen horrela liburu denda batean sartu, tala, antzerki liburu bat erostea. Igual ez? Dena den lasai, okurritute ere, ez duzue topatuko. Kiba, bueno, bai, agian Hamlet topatuko duzu edo La Casa de Bernard Alba, justu. Hoiek ere, interneten sartu eta hor txerosi behar dira, eta orduan hor ere, autore kutxuna. Baina gero, klar, ez dakizu oso ondo, ba, ze autore kutxuna jarri duzunan. Eta nik ez dakitzuek, baina guk ja ez dakigu baula normala faltzea joaten. Kiba, ez da nahi arrebekin, eskuadrilakoekin. Beti badago, hola, oferta edo, deskontu edo, hola, aukera, ezin hobe bat, ez da? Sartu horrezkontalia, privalia, tatatalia, horietako batean, eta horre ere zeman behar da, pasaitza. Eta gero, bastak izu oso ondo, base korreo erabili dezun, basuria, pertsonala, lanekoa, eta... Nik Facebooken, bi kontu dauzkat. Benetan, egia da, begiratu, hortxe daude.
Denon begi biztan, nik ere zinu ezin iztu. Baina egun batean ere perfil baten ba, besteari eskatu zion lagunak izateko da. Zan honen ez. Hau, gehiagizko iruditzen zait. Eta orduan, ba, mendik aurrera erabaki dut, fidela izango naizela. Bai. Pasaitz bakarra izango dut eta jakeatzen banaute, ba, bestela ere. Oain txesartuko dut, aber ba. Nire izena jarriko dut Marina. Aber ba. Marina, sentitzen dut, pasaitzak 8 karaktere izan behar ditu. Ikusten hasi gara. Marina neska, venga. Marina neska, sentitzen dut, pasaitzak zenbaki bat izan behar du. Ai, Marina neska bat. Marina neska bat. Sentitzen dut, pasaitzak ezin du tarte utxunerik izan. Marina neska puxka bat. Sentitzen dut, pasaitzak letra larria izan behar du. Letra larria? Ah, maiuskula. Marina neska puta bat. Sentitzen dut, pasaitzak ezin du letra larri bat baino gehiago jarraian izan. Marina neska puskatila bat. Toin, toin, toin. Sentitzen dut, pasaitzak ezin du keinu adierazgarririk izan. Marina neska bat, nazka eginda dago. Tamaidazu nere ditxosozko kontrasenia madarikatu hori, ja! Sentitzen dut, pasaitz hau hartuta dago. Aukeratu beste bat. Bakizu ezer, pantailak utzi, ta txakurra pasiatzeatako naizela. Bueno, hau dependeta non, eta noiz, ba, sudur puntan jartzen zelan esaten dut. Ba, korrikara noala, edo pelikula bat ikustea, agurretxe beste, handia, ez dakit zein esan ditudan. Eta pintxupotera noala ere esan izan dut. Baina gaur egun ere pintxupotea Skype-ez egin behar denez, ba. Eta proposamenekin amaitzeko, orain, antzizlana txikientzako izango da. Etxeko, txikientzako. Musikiren bidaia harrigarria. Hau izugarri gustatzen zaidan antzezlan bada. Nik egiten nuen musikirena eta nire lagun minak ideia sagartzazuk ere bai. Eta gainera beste lagun min batek edin hau duk zuzendu gintuen, beraz? Bihotz asko dago antzezlan honetan. Eta animalia ugari ikusi dituzue. Hemen txogon dira zai txintxo zuen kin beraien txanda iritsi arte. Aurkeztuko izkizuen. Hau da ba hoji, ikusten duzu ez da? Heiho! Ba, hoji panda bat za. Eta badak izuen non bizi den? Bambua jaten du, bambu oian batean bizi da. Txinan! Hoixe da, haze kasualitatea ez da? Txinakoa da, ba hoji. Eta berarekin, bere lagun mina dena ere da, Buhai, Siberiakoa da. Siberiako otxo bat. Eta nola elkartu ziren, egun batean, ba hoji, itotzen ari zela Buhai handik pasata entzuen zu, eta horren bera salbatzea joan zan, baina horren maudik indarrasko zeukalako jaiaitu egin zituen biak, baina berak enbor bat hortzik indarrapatu. Eta salbatzea lortu zuen, hori bai, egun hortatik aurrera hortzi gabe geratu da, baina oso lagunak egin ziren. Eta horren beste arazo bat daukate. Ba, oi, ze gertatzen da. Ezke... Ba, oi, baina esan, mesede, zer gertatzen zaizu. Ba, oi, zer eske eta zer meske. Esa, favore, zer gertatzen da. Ba, eske... Ba, eske... Ba, ni naizela oianeko panda bakarra eta ez daukat lagunik. Nola? Nola ez daukazula lagunik, eta ni zer naiz ba. Bai. Txu, zara nire oso laguna, baina ni naiz oian ontako panda bakarra, eta nik pandak ezagutu nahi ditut. Eta horrela hasi hasten da, musiki eta baoi eta Buhai egiten duten lehenengo abentura. Musiki abentura asko ditu. Txinatik hasten dira, eta gero joaten dira Indiara, han Everesten bere hango jatorrizko izena ere ezagutuko dute, Txomolonga. Eta Afrikan ere ibiliko dira, basamortua nor badagorlako karabana bat, gatza garraiatzen dutenen gamelu karabana bat, eta hor gameluak eta suge bat ezagutuko ditu elkarri laguntzeko, beti elkarri laguntzen, kantatzen,
eta dantzan ibiltzen dira. Musiko di joalako beraiekin, musiki da aktorea, baina musiko da musikaria. Eta musikok mundu osoko tresna jotzen ditu, bai, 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 bueno, ia guztiak. Eta hoi etxek dauzka berarekin estenan. Nahi duzu antzeslan hori ikusi, ba zuentzako bereziki, plataforma batean jarri dugu, Vimeo izeneko plataforma honetan, begira. Hemen txedaukazuen hau da musiki, musikiren bidai harregarria, eta hau Vimeon dago. Eta jakiteko nola ikusi, ba begira, hemen txegarri dizuet zenbaki hau. Vimeo.comen irekia da, baina zenbaki hau sartu behar duzue. 3999 6 9 3 0 9 5. Guztezu ez da? 3999 6 9 3 0 9 5. Eta horrela, ba ikusi ahal izango dezute musikiren bidai harrigarriaren antzazlan osoa. Eta espero dut, ba hemendik oso gutxira, ba plaza batean, antzoki batean edo non nahi egingo dugula topo. Eta bestela, hau luzatzea beharrezkoa balin bada, ni presnago. Berriz ere ona etorri eta proposamen pila zuei pasatzeko. Muxu zaparra. Agur.